Umeago nintzenean berriz, entzun ohi nituen soro-sororik eta posez erotuta atzo ipuinak. Sinesten nituen egia handia batzuek bezala. Peru eta Mariaren ipuin barregarri eta sustraigabeak. Entzunda ere, aspertu ezin nintzen. Eta bakerik ematen ez nien atzo gaixoari berriz eta berriz esateko halako ipuinak. Hau da haur guztien gaitza edo sorasuna. Orain bada, ondorik eta ondorengo onik ezekarten ipuineroak hainbat atsegin ematen bazidaten, nire adinaren argiabarretan sartu baino lehenago, zenbat estituko etzen nire bihotza irakurri nituenean gerora ipuinonak. Lehenengoan, entzuten nituen algaraz eta posez azeriaren asmo, gaiztakeria eta askoiakinak, bere berriketa eta jardunak. Baina azkenean, irakurririk ipuinaren aterakizun eta ondoren ederra eta nekusanean, oskol edo azal zatarra usirik barruan zegoen mami gozoa, oroitzen nintzen erle dontzuaz, zeinek lora, ederrez direnetatik ere, atera oiduen estia, eta egin gero erlauntzean abarazka edo abau, haurtzoen Espainiak gozatzen dituztenak. Deritzat, entzuten nagoela mutiltxo, neskatxatxo eta nekazari askoren barrea eta algara gozoak irakurri edo adituaz ipuin hauek. Eta nola, geroenean isildu eta harrituta bezala geldituko diren ipuinaren ondoren adigarriak ikusirik. Nork esan zezakeen esango dute zertara jo behar zuten ipuin barre eragitekoak? Zein ederki adierazten duten estalki ederren azpian handikiak, txikiak eta jakintzuak berak ikasi behar dituzten onak izateko bideak.